Aurkezpenean gaude, Segama Aizkorri. Mendi maratoi bat baino askoz gehiago den ekitaldi honek, Gipuzkoa, Goierri eta Segama trail munduaren erdigunean jartzen ditu asteburu osoan zehar. Edizio berri hau aurkezteko Segamako alkate den Iker Zubeldia, antolakuntzako kide den Maialen Arizkorreta eta kultura eta kirol diputatu den Goizane Alvarez ditut maikide. Eta hasteko Maialeni bide emango diot, berak azalduko baititu edizio berri honen nondik norakoak. Maialen, nahi duzunean zurea da hitza, eskerrik asko. Eskerrik asko gerturatu zareten guztioi. Lehenengo eta behin, babesle guztiei eskerrak eman. Eta, ni kirol arloan zentratuko naiz, gero badauz beste hainbat aspektu hitz egingo dutena, baina, ni kirol arloan zentratuko naiz. Aurtengoa maratoiaren 24. edizioa da, eta aurten ere Golden Trail World Series deitutako zirkuitoaren barnean dago. Aurtengoa izango da 4. karrera, justo asteburu honetan Italian jokatu da 3. proba, eta 4. karrera izango da zirkuito honetakoa, eta, badakigu denok, Kilian Jornet ez dator, bere planinetan beste karrera batzuk zituen, eta aurtengoan utzi egin du. Baina, Segaman izango dira, inoiz baino zabalagoa izango den edizio honetan, Manuel Marillas Segaman irabaztea badakiena, Elzaui Goldenetatik datorren korrikalaria lehen urtean 2. egin zuena, Roberto de Lorenzi, Nadier Maguet, Antonio Pérez, Alain Santamaria, izenak asko dira, eta guztien artean bat nabarmendu nahiko nuke, Stian Angermund korrikalari noruegarra, bere, atxeden aldi bat eduki zuen antidopin arazo baten ondorioz, eta bere itzulera, Segaman izatea nahi zuen, eta Segaman egongo dena. Eta, nesken arloan, lehen urtean irabazi zuen Silvia Noskar hemen izango da, eta berekin batera egongo dira Maio Goi, Judith Wider, Malenosa lehen urtean 2. izan zena, Marta Martínez, Sara Alonso, ikusten duzuen bezala, emakumetan ere lehia izugarria izango da. Eta, Euskaldunak aipatzeko, hemen dugu Arizegea, orain dela gutxi esan duena bere azken Segama elite mailakoa izango dela, beraz, bere onera ematera etorriko dena, Ander Iñarra, 2024ko Euskadiko txapelduna izan zena, Anartza Tola, Ander Gerrika Etxeberria, Aitorra Juria, Aitor Zuzunegi, hainbat korrikalari euskaldun gizonezkoen artean maila emateko, eta kanpoko diren horiei, hemengo lokatzetan ze ondo moldatzen garen erakusteko balio izango direnak. Eta nesketan, euskaldunak elite mailan aurpatu ditugu gehienak, Sara Alonso, orain dela 2 urtez etorri ezin izan duena lezio batzuek tarteko, Malenosa lehen urtean 2. egin zuen Oñatiarra, eta, Segaman irabaztea zer den ondo dakiten Oiana Kortazar, Maite Maiora, horiek ere beti daude burruka egiteko prest, eta Euskal Selekzioaren partetik, Ainara Alkoaz, Maut Komarieu, hainbat neska etorriko dira, erakustera mundura Euskal korrikalari emakumeak ere hemen gaudela. Eta, esan ia 20 bat herrialdetatik etorriko dilera korrikalariak, baina 28% Gipuzkoarra dela, beraz, elite mailako eta karrera, nazioarteko karrera dela esaten dugu, baina geurei ere lekua egiten diegu, eta hori, 28% horrek asko esan nahi du. Kilometro vertikalean 11. edizioa da aurtengoa, pasaden urteko Naiara Irigoyen irabazlea hemen izango da, Nafarra, eta, aurten berritasun modura, ikusi genuen 23 urtez azpikoek, ez zukatela asteburu honetan beraien lekua, azkenean badaukagu junior lasterketa bat 18 urtera arte, eta maratoia luze geratzen zitzaien, eta orduan kilometro vertikalean beraien rankina ere egingo dugu, sub-23 edo 23 urtez azpikoekin, horiek ere izan dezaten, azkenean Segama Aizkorri erakusleioa da, eta erakusleio horretan ere izan dezaten bere agerpena. Eta Junior Trailean, 14. edizioa da, aurten lehenengo aldiz
zozketa bidez banatu behar izan ditugu dortxalak, lehen urtean izugarrizko eskaria izan zelako, eta, bueno, junior traia 16-tik 18 urtera, esango duzue, hemen inguruko korrikalariak izango dira. Frantziatik, Noruegatik, korrikalariak iritsi zaizkigu aurtengoan, eta hori eta guztiz ere, 16-tik 18 urtera, oraindik gaztetxoak dira, orduan 22 Gipuzkoarra da, baina ari da, bere lasterketa honetan, etorkizuneko korrikalari horien erakusleio izaten. Eta, emakumeen parte hartzearen inguruan badakit gerago hitz egingo dutela, baina esan, gutxinaka geroz eta emakume gehiago daudela, ez bakarrik lasterketa nagusian, azkenean lasterketa motzagoak errezago dira, badakigu emakumeak bestela gauza asko ditugula egiteko, eta 42 kilometroko lasterketa bat preparatzeak bere denbora behar du, eta orduan, kategoria motzagoetan, kilometro vertikalean, juniorrean, emakumeen gero eta gehiago dira, eta horrek esan nahi du emakumeen badagoela, etorkizuna badagoela, juniorrean esaterako 26 dira, orduan, badago etorkizuna trailean. Geroago Ikerrek aipatuko ditu, baina urteroko gure gauza, trafiko gomendioak, pazientzia hartu, esaten dugun guztiari kaso egin, eta saiatu denborarekin etortzen, zerbitzu publikoak erabiltzen, eta konstiente izan, 1500 biztanleko herria garela, eta daukagun lekuak dauzkagula, beraz, bai Uñatiko udalak eta bai Zegamako udalak jartzen dituen autobus lanzaderak, bai zerbitzu publikoak, horiek erabiltzen saiatu alden neurrian. Eta, esan dugu nazioarte mailako lasterketa dela, eta streaminga ere mundu guztian ikusiko da, aurtengoan ere Zegama Aizkorri YouTube kanalean bai euskeraz eta bai gazteleraz ikusi ahal izango da mundu guztian, inglesez ere ikusi ahal izango da Goldenetako YouTube kanalean, eta horrez gain, beti bezala EITBek emango du euskeraz osorik lasterketa guztia, TV3ek ere katalanezko zatia egingo du, beraz, naiz da Zegamara ez etorri, edo nork ikusi ahal izango du Zegaman gertatzen dena. Eta, uste dut emakumeen parte hartzeaz eta gehiago sakondu nahi duelago izanek, bertako da hitza. Eskerrik asko, Maialen, Azara, Iker. Lehenengo gauza gorepatu nahiko nukena da Zegama Aizkorriren frogaren jatorria. Herri mailan sortzen den ekitaldi bat da, eta ikusten dugu gure herri txikiek zegaitasun daukaten erronka potoloi erantzuteko eta nazioarteko mailan jartzeko horrelako froga bat. Herriari erantzunez, azkenean Gipuzkoa munduan jartzen dugu gaur egun, eta Maialenek esan duen bezala junior taldeetan edo junior kategorian inkluso munduan zehar dago Gipuzkoa irakusleio ikaragarri bilakatu duzutelako, eta honen arira Bolondresen eta herriaren implikazioa ere aipatu nahiko nuke, garrantzi handikoa baita horre dagoen konpromisoa Zegama Aizkorriri daukan maila eman ahal izateko. Bigarren gauza, funtsesko papera betetzen duela Zegama Aizkorrik talentuaren garapenean Gipuzkoan, zuk ere gorepatu duzun bezala, eta pozgarria da ikustea bai kilometro vertikalean eta bai arrobian batez ere emakumeek edo neskatoek geroz eta parte hartzeko grina gehiago daukatela eta aukera handiagoak baita ere. Konkretuki kirol vertikalean okerez banago 4% igoera izan du emakumeen parte hartzeak, eta junior kategorian 2,5%koa. Beraz hau ere pozgarria da, zoriontzekoa, eta eskertzekoa baita ere Zegama Aizkorriren ekosistema honetan parte hartzen duzuten guztioi. De partetik, como han destacado, se espera mucha gente se va a dar cita este próximo fin de Zegama en la Zegama Aizkorri. Estamos hablando de no solo deportistas, sino también guipuzcoanos y guipuzcoanas que se van a acercar, personas que vienen desde otros territorios, que vienen a disfrutar también de esta gran fiesta del trail, y por ello sí que me gustaría apelar a la responsabilidad de todas las personas y recordar, y ya lo ha adelantado Mayalen, que a lo largo de todo el fin de semana
no solo por parte de los dos ayuntamientos como son el caso de Oñati y de Cegama, también desde el Departamento de Movilidad hemos habilitado servicios especiales de Lurralde Bus para que toda aquella persona que se quiera acercar a Cegama lo pueda hacer sin vehículo privado, y también para que todas aquellas personas que no dispongan de vehículo privado tengan las mismas oportunidades de poder acercarse para poder disfrutar de este evento. En este caso, el sábado día 24 tendremos salidas desde Zaldivia, que van a ser a las 3, a las 4 y a las 5 de la tarde, mientras que los regresos desde Cegama van a ser a las 8, a las 9 y a las 10 de la noche. Por su parte, el domingo se va a poder salir hacia Cegama a las 6:30, 7 y 8 de la mañana, y se regresaría a las 4 menos 5, a las 5 menos 5 y a las 7 menos 5. Va a estar toda esta información disponible en la propia página web de Lurralde Bus. Por ello, pedimos encarecidamente a todas las personas que utilicen estos servicios especiales que hemos habilitado, porque el autobús va a ser la mejor forma de desplazarse y también la forma más sostenible para hacerlo, y además para poder disfrutar de este gran fin de semana deportivo. Pero ahora, ya hablando más de la parte de lo que tiene que ver con turismo, zalantzarik gabe Segama Aizkorriren edizio berri hau arrakastatsua izango da berriro, eta Gipuzkoa mundu kirol turismoaren erreferente bihurtuko du. Privilegio handia da gure lurraldeak maila honetako proba bat hartzea. Erakusleiho ezin hobea baita munduari Gipuzkoako altxor eskutuenak eta gure ingurune natural privilegiatua erakusteko. Honek kalitatezko bisitariak erakartzeko aukera ematen digu, gure berotasuna eta bikaintasuna balioan jartzen dutenak. Eta orain bukatu baino lehen, Segamako alkate den Iker Zubeldeari pasako diotitza, berak ere mezu garrantzitsua baititu asteburu honetan Segamara hurbilduko diren pertsonentzat. Iker, nahi duzunean, eskerrik asko. Eskerrik asko, hiruoi, hain azalpen zehatzak bateati. Bueno, aurtengo edizioko berrikuntza nausie, esan nahi gehan bezala, da trafiko araudin betekizun hori, ezta? Ikusi deuna da, gurea bezalako herri baten enbergadura hortako proba batek, naturakiko zenbateneko talka egoera sortzen don, ezin deuaztu parke natural baten dela probea, eta ezin deuaztu errespeta oin behar deula inguru giroa. Eta 24 urte dauzke, kirol honek gure herrin 24 urtegin gazte izaten da, eta pixkat zalegoare pixkat ezin behar deu hemen aurra ikusita, kirol mota honek zenbateainoko reperkusioa dauken. Azarak ondo esplikau duen bezala, autobus zerbitzu gareagotu inditu, da eskerrak eman dio aldundi, keinu hori indolako, gero guk beste batzuk egokitu ditu naparraldetik hasita, iaz arazotxoat izan gendun goiko larretan autokarabanak eta behar estantokitan aparkau zituelako, eta pixkat hori ekiditeko naparraldeko kaminoa egokitu deu parkin bezala, eta etengaben autobusek bueltaka ibiliko die otxaurteko atariaino. Hori, jendei pixkat eskau esfuerzo estratxo hori, da noi gustatzen zaio hauko zuluaino kotxen jutea, baina azken baten mendia goatze, eta atzea xioti hori ezkundare ez da ezer pesatzen. Eta herritarran danan partetik eskerrak eman etorri zaten da noi, eta seguro egualdi hona ingo diula, eta orduan konbiauta zatei handi honetan, eta ostira lontan gure herria etortzea. Beste gabe. Eskerrik asko, alkate. Bueno, como veis, es una carrera muy completa. Hablamos de una apuesta por la sostenibilidad, hablamos por una apuesta por ese relevo generacional, por una apuesta por la igualdad. Es decir, que creo que es algo que de alguna manera demuestra ese carácter guipuzcoano y dónde están las prioridades, y por lo tanto creo que es como para felicitaros por ello. Y ahora sí, orain bai zuen galderen zain gelditzen gara. Si hay alguna pregunta. Egia da, urtez urte, geraz da jende gehiago jarraitzen duela, egia da baita oso plataforma ezberdinetan dagoela, ETB-en adibidez zuzenekoa da, ETB3-en ere bai, baina bai 700.000 persona inguruz hitz egiten ari garela streaminga ikusten dutenak, edo noizbait ikusi dutenak, eta mundu guztian zehar.
Bai, bueno, egia da guk urte asko dara matzagula streaminga egiten, hasiera batean, bueno, kamera finko batzuekin, eta erabat etxekotuta esango nuke, gaur egun, bueno, kanpoko enpresak etortzen dira, hori egiten digutenak, eta baino bai, egia da mundu mailan geroz eta interes gehiago sortzen duen kirol badela, eta horrek eragitzen duela geroz eta ikusle gehiago, edo geroz eta jarraipen handiagoa izatea. Egia da baita ere kilean etorri edo ez notatzen dela. Ba, eskerrik asko.